Hori da. Hobeto, ezta? Let's try it like this. What happens if I do like that? I'm messing with my screen. Guasen. Kusiko gara. Oda nire rekamera. Pixka bat hobeto ez da. Pixka bat hobeto ez da. Hori da. That's kind of cool. Let's try this today. Kaixo Luis Alberto. Hori da. Send to back. Hori da. Hobeto pentsatzen dut. Hau da hobeto. Hori da. And then get it down there like that. Yeah, let's go with this today. Let's try this bad boy. I don't want the tripod in there. I think that's what... Kaixo iraia, zer modu. Okay, hobeto. Ikusiko gara. Ikusiko dugu. Pentsatzen hobeto da. Ez dakit baina. Guazen. Zer pentsatzen duzu hobeto, bai ala ez. Jarraitu euskera ikasten guazen! Bai, Gabon eider, zer moduz! Atzo, gigantes y cabezudos, Iruñera joan zinen, zeta konzertuarai ikustera, bai. Eta ni Bilbora joan nintzen Txilmafiaren konzertua ikastera. Ikustera, barkatu, ikustera. Baina jarraitu, eksplikatu nauzu nola izan zen zure konzertua Gigantes y Cabezudos. Asko ikusi dut interneten gaur, interneten zetaken konzertua buruz. Eta nire ustez polita izan da, ezta? Zetaken konzertua benetan merezi izan zuen. Bai, polita izan da, ezta? Primeran. Guazen, ikusiko dugu. Pixka bat konzertura. Primeran dago. Euskara, mesedez. Ire kontua ikusiko. Irebitzen dut. Hor nartu! Non dago nire kontua. Guazen. Oh my gosh. Zetak. Kaixo Elaia, zer moduz? Pozen naizu ikusteaz. Eskerik asko ni jarraitzeagatik Instagramen eta ni zure ere bai. Zer moduz izan da zure eguna. Asko lagundu, lan
klasei buruz. Hemen dago. Barkatu. Where did it go? I just saw it. Hemen dago. No. Barkatu. Ez dakit non dago. Hemen. Ikusi guazen. Pixka bat. Bai. Oso argi sumetzen dit, noiz naun oso nervioso kontzertu betekin. Begira. Ez dut erabiltzen horregatik copyright imaginatzen dut. Eta da, baina agian YouTubeen dago. Ikusiko da. Ondo guztia tazu? Oso ondo. Oso posten naiz. Eta noiz Madrila Juan Sara. Madrila bueltako Sara. Bilbon nintzen, atzo, Elaia. Bihar, atzo Bilbon nintzen. Zetak. Live. Bueno, hau da trailer, ez da konzertua. Ez dago. Hemendik nork joan zen atzoko Zetaken konzertuara. Zu bakarrik oraintxe ikusiko gara, baina orain. Kaio, Luka Modrik, eskerik asko ni jarraitzegat, atzo Bilbon Chill Mafia egon zinen, bai, begira. Jersey bat erosi dut. Boom. Baina badakizu, oso noiz bueltu etxera, ez nekien, baina begira. Pixka bat eraro non esaten da. Rude, mal. Baina Elaia mentzua bat eman diu. Esaten da. Bueno, emateko duzu, bai. Baina bai, oso polita izan da Chill Mafia konzertuara. Baina niri peio sinatu zidan sudadera, bai? Baina horregatik Elaia gaur, bueno, duela bi egun, hemen zuzenien norbait esan dit, badakizu bihar konzertu bat, Bilbon Chill Mafiaren konzertu bat, eta ez nekien. Horregatik oraintxe, bueno, ez da nire laguna benetan, baina nire laguna da. Eta kilikilira mentzua eman diot, eta ez galdetzen dut. Kiliki, zure konzertora joan nahi dut. Zer pentsatzen duzu, zure konzertora aldut? Eta esan dit, bai noski, zure izena zerrendaran jarriko dut. Eta begira, oso polita izan da. Ez da nire kontua. Kontua desberdina da. Where do I get there? Where am I even looking, guys? This is not even it. Baina bai, oso polita da. Antzoko izan zen, bai, kafe antzokien. Bai, baina anuetara joan azea,
Non dago. Bai. Badakizu non dagoen Elaia kafe antzokian? Guazen. Guazen. Oso top, diskoteka, bai, han festak egiten dira, diskoteka oso top, bai, leku oso polita da. Eta dena, letrak jakin, everybody knew the words to every song. Everyone knew the words to every song. Hori da. No, castellano ez. Denak ezagutzen zituzten abesti bakoitzaren hitzak. Eskerrik asko Teddy ni jarraitzeagatik, jarraitu nazazue mesedez lagunak nire euskara ikasten laguntzeko. Estatu batuarra naiz eta euskara ikasten ari naiz. Pixkanaka hobetzen ari naiz. Batzuetan zaila da, baina horrelakoa da bizitza. Donostian bizi naiz oraintxe. Baina esan, gigantes, explikatuz, nola izan zen zetaken konzertua. Eta partekatu nire live mesedez, nire direktua, zure lagunarekin. Zure etxaiarekin. Partekatu nire live zure etxaiarekin. Eta zure lagunarekin, familiarekin, zure maitasun kariñoarekin, denarekin, mundu osoarekin. Esan, gigantes, nola izan da, zure konzertua? Elaia, zer egiten duzu gaur? Zer egin duzu gaur, Elaia? Ashi, kaixo, zer moduz? El guapo, aupa, zer moduz? Zer moduz? What's up? Moduz! Venga, musika bat. Chin Mafia mood nago. Nire abesti gustukoena gaur, atzo konzertuan beste hau izan da. Chill Mafia. Oso abesti polita da. Etzun. Eta Thatchersen gitarrista joku dut Chill Mafiarekin beste hauetan. Hauan. Beste hauetan. Ezagutzen duzu abesti hau? What's going on?
Oso polita izan da. Bueno, partekatu nire live lagunak, hemen nago. Saiatzen ari daiz, mi esker Eider, zer moduz Eider? Zer egin duzu gaur, Eider? Larun batean. Sanne. Domeka? Ez. Guys, galdera bat, gar Iobarekin Parrots eta Mari Motots ikustera joan gara. Pelikula da? Filma da? Zer dau? Ez dut ezagutzen. Pelikula da? Eta pelikula da polita izan da? Lauditu eta Iobak. Euskal paiazkoa da. Porrotx eta Mari. Kaixo Scott fans, ongi etorri, zer moduz. Porrotx eta Mari non, antzokian izan da? Izan zinen, was it in? Izan da? Antzokian izan da? Donostian? Non izan da? Donostian izan da? Hombre. Honen zero. Nostik zaude zuzenean. Etxean. Diskotekan. Lezoko polikiroldegian izan da gaur. Donostian eta Errenterian Olentzerok oparitu zizkion sarrerak. Benetan, ze suerte, ze opari ona da. Oso opari ona da. Zenbat urte ditu? Lau ditu? Oso polita da. Zenbat nola esaten da. Zenbat iobararik daukazu. Zenbat iobararik daukazu. Dituzu. Bai, la urte eta gonbidatu naunez ezin ezetz esanki. Bueno, polita da. Sorte. Ioba bakarra da. Oso ondo. Que nola esaten da sobrina y sobrino. Ioba bakarra. Ioba es sobrina. Sobrina da Ioba. Zer da Ioba. Barkatu. Es sobrino, biak. Oso ondo. I'm gonna hide this stuff. You don't need to be seeing that stuff. Gosh damn it. Ahorita. Roberto. There we go. We're getting better at this, guys. Obetzen ari gara, nire zuzenearekin. Kaixo Maria, eskerik asko jarraitzeagatik.
zer moduz, hemen nago Eiderekin, norgehiago, Scott Fansekin, Malen, zu Scott Fans, ezta? Maria, zu, Lamibia, zer gehiago, jende asko. Bueno, azten ari gara, eta polita da. Ioba bakarra uniko sobrino, bai. Oso, no zenbat anai alaba daukazu. Eider. Asko ala ez. Kaixo, Maria, nongoa zarazu? Aizpa. Ainai aizpa bakarra baita ere. Handiagoa da, zu baino, ala txikiagoa da. Ez gara asko ez. Normala da. Donostikoa naiz. Oso ondo. Ni Donostian nago. Ni ere Donostian nago. Donostian bizi naiz. Rulet, kaixo, zer moduz? Laguna, jarraitu nazauzen nire euskera ikasten laguntzuko mesedez. Estatu batuarra naiz eta euskera ikasten ari naiz. Donostian bizi naiz eta orain euskera ikasten naiz Euskaltegian, Konstituzioa plazan. Astean bi aldiz Euskaltegira joan euskara ikastera. Hau da nire bigarren urtebete Euskaltegian ikasturte. Hau da nire bigarren ikasturte Euskaltegian. Eta pixkanaka hobetzen ari naiz, baina mi eskere partekatzeagatik nire zuzenean Eider. Baina batzuetan sentitzen dut nire maila parado da. Baina imaginatzen dut horrelakoa da bizitza. Beste hizkuntza berdin da. Beste hizkuntzarekin berdin da, nire ustez. Eta nire ustez batzuetan klasean ez dut hitz egiten, asko ez dut hitz egiten dugu. Horregatik TikTok zuzenien bat egiten ari naiz egunero. Mintza praktika egitera. Eta bai, Rulet, tu vas al Santoto? Elai, berriro, kaixo. Bigarren ikasturtea, eskerik asko, zepenetxi mafiaren. Bai. Bueno, Juan datorren torren aldiz, lasai. Benetan. Bigarren ikasturtea, horri da Rulet. Ezagutzen duz... Jane, zer moduz, laguna? Bai, lasai. Ezagutzen duzu Mintza Lagun webgunea? Zer da hau, Jane? Web Laguna. Web Laguna. Ikusiko. Web. Non dago, Jane. Gaixo harika baino ondo. Sentitzen dut. Mintza Lagun. Mintza
Lagoon web. Ah, bye. Norisa. ¿Emen? No. Eman enlace. Gaixori jajaja baino ondo zu. Zelan atzo konzertuan. Hombre, eskatuzuna. Begira, nire jersey polita da ezta? Oso loko izan da. Oso polita da. Bai. Nola izena du. Bueno. Bai. Bidalik. Hori da, mila esker, Jane. Mintza laguna da ezta, hemen? Begira. Lan asko, lagun asko daukat orain, baina beti nire personalitatea extravirto, nola esaten da. I'm an extrovert. Gosh. Ni ez gaixorik nak. Bueno, no, oraintxe ez. Gripea dago. Nor gripea dauka. Lagunak. Espina osoan. Bai, bueno, mundua osoan. Nire laguna Filipinas gaixorik dago, eta nire beste laguna Philippines eta Estatu Batuetan. Pentsatzen dut COVID berria o zerbait. Bai, COVID berriro, hori da. COVID berriro etorri da. Hoi den. Bai, Jane, galdera baduzu? Esan. Zu joan da o ala galdera baduzu? Bueno, konzertu oso polita izan da, begira. Non dago. See if I can get this. Hau da nire konzertura. Pixka bet filmatu da, amatu dut. Eta oso polita izan da. Pause. Barkatu. Beste pantalla behar dut. Hemen dago. Chill, dude. Chill, mafia. Chill, mafia. Dude, you just gotta chill, mafia. You just gotta chill. Oh, da concertura. Begira.
Ez da eta gero, foto bat. Hau da, abesti mexikia da. Bus corrido. Oso polita izan da. Baina orain galdera bat dut. Zenbat abesti nahi badazue entzuten oraintxe. Edo, utzi behar dut. Mugikorra utzi behar dut, bihar bidaliko dizutu. Mi esker, ondo loin jan, agur. Agur. Zer moduz laia? Bueno, Gabon Jane, eskerrik asko etortzeagatik. Orain, galdera bat dut. Begira, galdera, nore esaten da, honest question. Baina zaila da esplikatzen euskeraz. Nire zuzenean hobetzera egin nahi dut, baina idea asko daukat, beti idea euskat daukat. Baina zain niretzat hobera egin, eskerrik asko Lion. Sorry, I said lion. Leon. Maybe that's a good name for you. Agian izen ona da zuretzat. Zein da idea. Nire idea da direkto bat egitera egunero. Baina 3 ordu egunero. Eta urrengo orduan mintza praktika epinua nahi dut eta ez dakit nahi duzun bezala. Bai. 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 Eta beste ordu joku bat eta 3. ordu musika egin nahi dut. Baina quiero tener sus recomendaciones. ¿Qué piensan vosotros que sería guay ver durante mi directo? Jokoak, musika, zer ideak daukazue. Diak eman mesedez, bertsoak. Kahoots? Badakizu Kahoots. Bai, jokoak jendea erakartzen dute, bai. Bai, noski. Hori da. Bai, jokoak. Pikontxi xamarrak gara eta orokorrean. Zer da pikontxi xamarrak gara eta orokorrean, en general? Pikontxi xamarrak gara. Pikontxi xamarrak mein zer da xamarrak. Auskalo. Alboko etxepe abesti eta mundu berri baten mapa skakeitan abestiak ezagutzen duzu. Bai, asko gustatzen zait abesti hori baina goazen eskut. Gorri kolorea eta sienta bien, cool outfit. Mi esker, begira. Posten nice, oso polita da. Refacero! Zer da refacero? Atzo erosi zuen bai. Pixka bat garestia? No normala da konzertura entzat.
Berogeita euro izan da. Normala da. Timo. Zer da errefatxerro? Abesti hau. Eta usen. Argentinako jendeak esaten du. Oso ondo. Bueno, jokoak. Ideak. Goazen, zer gehiago lagunak? Mesedez, ideak eman. Ideak. Benetan, asko laguntzen dit. Ideak, jokoak. Nola izena da, User, Malen? Nola izena da? Aplikazioa hori. Nola izena du? Kahoot. Yeah, Kahoots. Bai, Kahoots. Bai, hori da. Muskak. Euskal kultura. Ongi etorri. Zer da maskak? Tardea da? Beste tardea da? Get this back up there. Let's get this back up there. Let me hide this one, guys. Barkatu. Hori da. Hobeto. Musikal talde bat. Iparraldekoak dira. Okay. Maskak. Guys, this is a cool song. Asko gustatzen zait abesti hau. Nire zerrendara jarriko dut. It's already on. Nire zerrendan dago ja. Muskak. Muskak da? Ez. Nola izena du? Maskak. Bai. Ezagutzen dut. Gogoratzen dut argazkia hau. Maskak. Alboka oso abesti polita da. Goazen. Zer abesti entzun behar dugu. Ekin alagabe? Goazen. Baina bai. Okay, Kahoot. Zer gehiago? Baina ez da fatxako duen esani nahi berdina. But it doesn't have the same meaning as facha. Ez dut ulertu barkatu. Facha. Kentzazpi gero. Kentzazpi gero. Kentzazpi asko entzuten ari gara nire programan. Musika berria nahi dut. Baina oraintxe etorkizunean artista gonbidatuko nahi dut nire zuzenean. Horrigatik oraintxe pixkana artista asko ezagutzen ditut eta orain quiero invitarles a venir en el Susenian para estrenar sus nuevas canciones. Zer pentsatzen alduzu, idea ona? Baina zer ari zara eskatzen jokoak? Adibidez, zer jokoak joko alduzue? Joko nahi duzue?
adibidez, kanta horri izena jarri, Wordle, herriak, nola izena du herriak, ez dakit, izki sopa eri. Kontaktuak egiten zabiltza orduan. Bai. Beste artisterekin kontaktuak egiten zabiltza zabiltzen. Bai. Orduan oraintxe bueno, artista asko ezagutzen dut orain, eta orain pixkanaka, creo que puede funcionar bien. Bere zuzenekoan egin dezakeen gauzi buruz galdeki dabil. Bai. Izki sopa ere bai. Zer da izki sopa? Como Wordle bezala? Geografia, bai. Jokoak. Geografia asko gustatzen zait. Itza sopa, nola izena du lehiene? Itza sopa. Izki sopa. Wordle bezala izki sopa? Lehiene? Kapitalak, bai. Noski. Sopa de letras euskal gauzekin, bai. Hori da. Euskal gauzekin, bai. Hori da. Sopa de letras. Zelan, atzo, hombre, oso polita izan da. Oso polita izan da. Jende pia izan zen, eta nire ustez konzerta pixka bat txikia izan da, baina ez dakit. Estatu Batuetan beste konzerta encore dago. Konzerta bukatzen da, eta gero jende di beste bat, eta gero artista vuelta egite, they return, vuelven a la plataforma y beste hiru abesti bat kantatzen dute. Baina oso polita izan da, mi eskere galdetzeagatik. Bueno, geography, izki sopa, kapitalak, trivia, nola esaten da trivia euskeraz, adibidez. Let's listen to this radio. Trivial. Izena du? Trivial. Deitzen diot nik behintzez, bai. Bidali dizut instatikan zer den izka sopa? Ez. Oso ondo, ikusiko dut. Mi esker. Ikusiko dut. Sergio. Gombi. Nola ez elkarrizketak? Interesgarria da elkarrizketak bai ala ez. Jenderekin, artistarekin, zuenekin. Interesgarria pentsatzen ari bai ala ez. Nire ustez, guai horri, porque horregatik gauza asko ikasteko ditut. Bai. Ok, elkarrizketak, baina norekin adibidez. Ideak daukazu zer da interesgarria zuentzat.
guai egongo zan, bai. Aterreko zara? Danborradan aterreko zara? Bai. Zergatik, taldea, danborrada taldea, danborradako taldean zaude, Maria? Instagrameko taldea egingo duzu azkenean? Pentsatzen ari naiz, Malen. Ez dakit. Eskerik asko ni jarraitzeagatik, zer da? DJ, DKKDG, eskerik asko ni jarraitzeagatik. Partekatu nire live, jarraitu nazauzue lagunak nire euskara ikasten laguntzeko, eta bai. Storytimeek ere divertigarriak izan daitezke. Zer da storytime nire ipuinak adibidez, o zer? O ni story ipuina bat ikurriten? No. Zure gartearak. Bai. Okurritzen, bai. Okurritzen. Mia esker. Bai. Pentsatzen ere bai berriak nire bizitza edo munduan. Azten ari naiz. Azteko dut berriak eta nire ipuinak okorrian eta gero jokateko dugu eta gero musika bukatzen ari gara musikarekin nire ustez. Gertatu zaizkizun gauza bereziak edo debertigarriak. Egunero, balen, egunero. Nire bizitzan erraroa da. Badakizu zergatik nire bizitzan nago. Eta baina bai. Laien eskerrik asko sleientzat, rulet eskerrik asko arrozuentzat, tap, mesedez, bihotzen. Eta hemen opari nahi badazue, asko laguntzen dit. Zenbat ordu egin dut, denbora asko. Ia 1 ordu egin ditut oraintxe TikToken zuzenean. Eta nola esaten da, I have earned. Eta he ganado nik irabazi. 6 euro. Adibidez, agian 6 euro. Gutxi gora bera. Baina ez da zer, ni ez naiz diru erentzat, baina ondo, zergatik ez. Tori opariak goxoak erosteko. Ui, bai! Tori opariak goxoakiak erosteko. Bai! Zein da zure goxoa gustokoen lagunak? Laiene, zein da zure goxoak gustukoena? Ze ondo hemendik kanpo euskeraz ikasten duen jendea aurkitzea. Jasone, egunero, hementxe gaude. 10 ordutan, 22 ordutan. 22etan hasta until the party stops. Josen, mia esker nia jarraitzeagatik. Barkatu. Whoa, what's going on here, guys? Sorry about that. I didn't mean to do that. It was a little crazy. Barkatu.
Okay, there we go. Yeah, that's better. Okay. Barkatu. Barkatu. Benetan Barkatu. Hori da. Baina, bai, eskerrik asko ni jarraitzeagatik jasone horregatik asko laguntzen dit. Zuzendu nire akatsak euskeraz akatsak asko egiten ditut. Eider badakizu, badaki. Laiene badaki user malen, badaki, baina berak asko laguntzen dit euskerarekin. Amaretan, yes, I know that. It's just praktika. Orduak. Errepetizioak. Denborarekin dena ikasten da. Mila esker, bai, baina benetan, zuzendu nire akatsak, nire ustez, soy muy enseñable. Soy muy, en cuanto a lo que es el aprendizaje, soy siempre dispuesto a aprender y de ser corregido. Así que no me da vergüenza, no tengo orgullo. I don't care. Correct me. That's what I'm here for. Otherwise, I'm wasting my time. So, bye. Bye. Eta zer gehiago. Lortu zu... iritsi naiz. Aha, oso ondo. Lortu ditut. Oso ondo. Algo es algo. Bye. Lortu ditut. Bye. Goxoki. Zer da goxoki? Ez ditut. Ba, gauza asko gustatzen zaizkit. Ni? Noski? Oh, zu. Adibidez laiene. Amaretan, bai. Min gainak oso goxoak dauze. Bai. Ez dut ezagutzen min gainak. Zer da min gainak? Google behar dut, ala ez. Google behar dut min gainak, ala ez. Beldurgarria naiz. Nago. Gaur tolosen eo naiz. Bai? Bihar? Zergatik? Candy or sweets. User, errege kabalgata ikusten? Erregen, ni bai. Errege kabalgata ikusten hementxe, Donostian, udaletxeen ondoan. Lengua de gato ere deitzen diotue oso goxoak dira. Lengua de gato, bai? Ez dut ezagutzen. Norbait, mesedez, norbait, eman goxoak, eman nauzue mesedez. Aurkitu Googlean. Lenguas mingainak, katu mingainak, lenguas de gato. Ok. Nola deitzen da? Katu mingainak. Au? Au? Hemen? Ez. Au? No. Jarri erderaz. Lengua de gato. Ajá. ¿Caramelo o cómo es? ¿Dulce? ¿Cómo sería? ¿Esos? Bye. Franceses sau da... en francés, ¿cómo se llama? Langue de chat? No. Galletas de lengua. Langue de chat, oui. Langue de chat. Begira. Oui. J'adore les langues de chat. Tu donnes ta langue au chat?
Frantsesez, noiz esan dugu, tu don ta langue au chat, esan nahi du que no sabes la respuesta, que no ez dut ezagutzen erantzunea. Tu don ta langue au chat, tu das tu lengua al gato. Oso onak dira, kafearekin, obena da. Espuma. Gustatzen zait. Lengua de gato ere deitzen diote oso goxo, bai. Non dago. Esan diete mierda bat izan dala. Ni ez naizatea ze zukarrekin nao. Jejejeje. Tell me if it's a piece of shit. I'm not the only one with the fear. Gaixorik zaudete, ez da? Barkatu. De caramelo edo jarri. Ostras, ni aizpakatio junaiz da bai ez da oso zea izan. Bestela katoak aterako dira bakarrik. Esaldi da? Eder, bestela katoak aterako dira bakarrik? Oysters, ostras. Ni aizpakatio junaiz da bai ez da. Ez dut ulertu zer barkatu. Al menos goxokik janditue. Ez dut ulertu bai. I'm so glad you guys love it. Ez, jarri erderaz. Lehengo urten kamelun jute izian, aurten traktoren jundiala esan diate. Ja, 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 ja. Ondago. Barkatu legal. Baina, zenbat hizkuntza hitz egiten duzu, jasone, bueno, euskararekin lau eta erdi. Horregatik lehen, arabe asko hitz egiten dut, baina orain doela denbora asko ez dut hitz egiten arabez. Horregatik nire arabe pixka bat txarra da. Baina berak gomin... about jelly beans. Jelly beans. Gominolas, bai, gominola. Beste konversazioa. Beste egun batean. Pika. Café beti da ona café lover. Ni café lover, guys. Si me invitas a un café, tienes mi corazón. Si me invitas a un café, I love you. Escot, hori ez da coffee time. Eskerrik asko jarraitzeagatik. Bilatu lenguas ácidas con pica. Ok. Esto no es lo que... No estáis hablando de esto. Estoy descubriendo. Lengua de gato. Caramelo. ¿Qué pongo? Orida. Oidena. Bye. Okay, that's the lenguas ácidas. Lengua de gato. Chuche. You guys should have said chuche. Why didn't you just say chuche? And I would have been like, okay, now I know what you're talking about. Horiek. Begira. Nor nahi du katua lengua. Hori niri herrian autopista deristogu, bai. Bai? Benetan? Katu lengua? Errepidean?
Herrien zure herrien autopista deritzogu, nongoa zara zu jasone. Bean Boozled Challenged. Zer da Bean Boozled Challenge muki muki? Oh, Chuche Challenge! That's ide ona, joko entzat. Chuche Challenge. Guess the chuche. Ez da? Guess the chuche. Chuche es... Nekatuta nago horri, eta... Bai, chuche ez matu. Idea ona da. Susto, abai, barkatu. Ai, barkatu. Harry Potteren Bertie Botts antzekoa. Golomiak? Scott, malen, esan. Min gaina. Katu min gaina hori da. Katu min gaina. Hau da nire min gaina. Barakaldokoa Bilbon ondoan. Badakizu gaur, justo, norbait Barakaldokoa ezagutzen dut Iniotian. Oñatian. Gaur, Oñati joan nintzen. Denbora izan dut, denbora dute, denbora nuen, gaur, pentsatzen dut, herri berria ezagutzen nahi dut. Horregatik ikusi dut nire notak, horregatik batzuetan hemen direktuan galdetzen ari dut jendeari zein herria ezagutzen behar dut. Eta jende asko esan dik Oñati joan behar duzu. Horregatik zen dut, zergatik ez. Eta Oñatira joan nintzen, eta Oñatien hitz egiten dut familiarekin Barakaldoko familiarekin hitz egiten dut. Eta oso jende lasaia da eta jatorra da. Ezagutzen dut. Getxo ezagutzen dut, aurrean dago, ezta? Baina Barakaldo oraindik ez dut ezagutzen. Baina egun batean bai. Orain nator, oso ondo, hemen gaude. Jelly bean markakoak dira. Scott, egin kedada mesedez. Zer da kedada? Zer da kedada, malen? Barkatu ez dut ulertu. Oinarte, bai. Oainarte ez, oainarte? No, oñati. Oainarte. Zer da oainarte? Ez dut ulertu, barkatu. Hasta ahora esan dizu momentu bat badoalako. Hasta ahora esan dizu momentu bat barkatu eider ez dut ulertu. Gelditzeko plan bat egitea da.
Elkar ezagutu dezagun. Orain arte? Ez dut ulertu, guys. I'm so far. Let's just hang out. Gutxi gora bera. Orain arte. Bye. Oraintxe? Nahi badazue? Inglesez hangout nahi badazue? Orain? Zuzenean? Goazen? Denbora daukagun, Uxerrek esan dizuta zer esan duen galdetu duzu. Okay. Zer user esan dit? Uxerrek esan dizuta zer esan duen galdetu duzu. I don't know. Sorry, I'm a little lost. Beti aldiz zuzenean, momentu bat nire zuzenean. Siempre durante mis en directos hay un momento cuando estoy completamente perdido. Y esto es ese momento. Kind of a meet and greet. Bai, zergatik ez, baina noiz. Noiz nahi badazu. Ni beti prest nago kafeentzat eta meet and greet. Datorren asteburuan non, Donostian? Bai. Baina lehenengo zure aurpegia ikusi nahi dut. Zure aurpegia ikusi behar dut. Horregatik bat behin aldiz norbait esan galdetu dit berdin. Eta gero esan dit, bueno, ez dakit. Zaila da. Maleta malota. Hau da, zu maleta malota zara? Malen? Bai. Okay. Agian. Ikusiko dugu. Hau da izka sopa. Alphabet soup, euskeraz. Okay, just like a word puzzle. Okay. Agian zaila da. Idea ona da laiene. Baina ez historiak ikusi. Bai? Okay. Zu erreala zara, ezta? Zu benetana zara. Zu nire laguna zara? Bai. Hori da. Oso ondo. Bueno, ideak onak lagunak. Ideak onak dira. Ekaitzen moduz. Pero bai. Oso ondo.
Kaixo berriro, laiene. Ikusi dut zure komentarioa mentzua Instagraman eta idea ona da Word Soup, baina ez dakit nola egituko dugu. Idea baina... Kaixo Lau, eskerrik asko ni jarraitzegatik. Ongi etorri nire klasera. Hemen euskeraz hitz egiten dugu. Zu nongoa zara Lau. Eta zenbait urte ditu. Lau? Dituzu. Zergatik hasi zinean euskeraz ikasten. Galdera ona Lau. Online aldugu? Bai? Lau, estatu batuarra naiz. Eta nire familia, nire abizena, Zuniga, Euskal Jatorrikoa zela ikasi nuen, duela 22 urte. Kadizen bizi nintzen bitartean. O Kadizen bizi naiz bitartean. Nintzen bitartean o nintzen bitartean, ez dakit. Baina momentu honetan ez nekien nintzen. I didn't know anything. Euskera. Buruz. I know that, but how do I say? I didn't know anything. Ez zekien ezer. Okay. Ez zekien ezer euskeraz. Bai, naiz eta nintzen, horregatik eskerrik asko. Edo, Kadizen bizi nintzela. Okay, ona da. Eider, esalgaia. Esaldigaia nola era? Nola era? ¿Cómo era? Kadizen, cuando estuve viviendo en Cádiz. Kadizen bizi nintzela. Eta zerbait, ez dakit zergatik, baina zerbait urtiku nire bihotza. Algo me tocó el corazón, como un relámpago. Eta zenbat gehiago euskara nahi buruz orduan eta gero. I don't know, geroztik nire helburua da euskara ikastera. I gotta nire ipuina hobetzen ari naiz pixkanaka. Esaldigia zara. Baina orain, duela urte bete eta erdi Euskal Herrira etorri nintzen euskara ikastera. Lau. Eta orain bai, Donostian bizi naiz, Euskal Herrian. No, bai, zuzenean. Eta euskaltegian nago, hau da nire bigarren urte, ikasturtean, euskaltegian. Eta hemen, TikToken, horregatik bideo bat egiteko dut, baina nire ustez euskaltegian zaila da hitz egitea. Horregatik, nire lehen urte bete euskaltegien bukatu dut con ganas de hablar más, de poder hablar mejor. Horregatik, pixkanaka, bideo egitea hasi nintzen, TikToken, eta zuzenien ere bai. Eta orain, txapalduna naiz. Ez, pixkanaka. Barkatu. Baina bai, nire denbora hartzen ari naiz, akats asko egiten ditut, baina lan asko egiten dut euskararekin, atopean nago euskararekin. Eta komunitatea egiten ari naiz hemen TikToken, jende awesome rekin. Eta ongi etorri zu awesome zara, zu ere awesome zara Lau, eskerrik asko etortzeagatik eta ongi etorri lagun. Bai, zerbait unkitu nire bihotzarei.
Eta orain, bai, Donostin, bai, ukitu. Osa euskeraz hitz egiten ikasi zenuen eta gaztelaniaz ez dakizu? Sí, hablo castellano, francés, inglés y un poco de árabe. Asko posten nau kanpoko jendea euskeraz ikasten animo. Mia esker lau, euskerik asko ni jarraitzeagatik eta nire euskera ikasten laguntzeagatik. Horregatik jende asko hemen TikToken laguntzen nauzu euskerarekin eta asko laguntzen dit. Zu txapalduna zara eder badakizu, asko posten nau. Bai. Eta bai. Eta orain hitz egiten dugu nire kontua buruz zer egongo dugu nire zuzenien. Eta egunero batzuetan jokoak egiten ari gara eta orain planeatzen ari gara nire kanala. Bueno, kantu kantu eseara hartzen ari naiz. Eseara? Requests? I'm taking song requests. Esearak? Kantu esearak hartzen ari naiz. What the heck? Eskaerak. I said esaerak. I was so close. Kantu eskaerak hartzen ari naiz. Zein abesti entzuten nahi duzue. User, esan. Nire lagun bat gonbidati diur. Oso ondo. Posten naiz. Ondo pasa eta ondo abili. Kedadara joan nahi du. Orain, ez da? Iraia izena du. Oso ondo? Joan behar duzu? Mi esker etortzeagatik beti bezala badakizu. Ioria. Zer esan nahi du? Translate. Poco chico, poco. Poco chico, poco. Chico. Ioria. I don't know what that means. Barcato. Okay, now I know what it means. Barcato. We were both blonde. Orduan zer, Iraia. Laua jungi da, ez dut ulertu. Zer da laua jungi da? Orduan zer. Fnak en mundu? Ikusiko do, pentsatzen behar dut. Eta esango dizut. Esango dit. Euskara ikasten hasi zinean Japoniaren antzekoa zela iruditzen zitzaizun. Jende asko galdetzen dit galdera hau. Eta benetan batzuetan bai.
sonidoak berdinak dira. Bai, bat biru lau naute. Baina eunuko eunez, baina gauzak bai berdinak dira. Nik ez dut uste joango naizen, uniko azterketak ditut eta ikasten geratuko naiz. Noiz, orain? Nahi gabe atera naiz. Askok esaten dutunez. Bai. Pixka bat lau. Zer kurtsukoa ze? Okay. Larun batean. Larun batean. You guys are making plans without me. I don't know. Let me find out first. Nik ere badauzket. Pero bueno. Déjame ver. ¿Está aprendiendo euskera? Bai. Euskera ikasten ari naiz. Eta zu? Déjame ver primero, Malen, y después te digo. Benetan. ¿Vale? Si no, pronto algo haremos con el grupo. Sería guay. Zu handi agua zara resola. Bai. Skoti ikusiko duzu zein naizen? Bai. Instagramen, bai. Nola esaten da. I always forget this word. Beti goratzen dut hitz hau. Beka. Nola esaten da. Berika. Oh, gosh. It's so hard. Glasses. Betaurrekoekin. Zu betaurrekoekin. User? Betaurreko. Hori da. Betaurrekoekin. Bai. Ezagutzen du. Oso ondo. Orain, badekitzu norbait benetan ez da catfish. Zu ez da catfish, pentsatzen dut. Zugaz kanta gomendatzen duzut, bai. Guazen, jei. Prest nago. Zer kantu gomendatzen didazu. Nik ez dut uste joango naizen uniko azterketak ditut eta ikasten geratuko naiz bai. Ondo laiene. Zer kutxokoa zea. Zugaz. Bai? Guazen. Pentsatzen dut. Txiltxoko? Txiltxokoaren abestia da? Nice, good beginning. Okay. Let's go. Yeah. Let's hear it. Wasen. Sugas, on sugas. Saya sunod talenta para sa
Isiltasune igande tristian. Hemen dago. Txikitan gordeka zarrakin sesion. Juan berriz gordeka jaietan yeio. Zugaz, zugaz. Oso ondo, mia eskera. Oso abesti polita da. Mia esker, Jarraitu nazauzu, mesedez. Ups, wrong one. Wrong list. Nire euskara ikasten laguntzeko. Benetan. Eta gomendatzen asko didazki mesedez. Etorri Bermeora. Prest nago. Beste laiene. Begira, beste laiene da. Bermekoa zara laiene. Bermeo ezagutzen dut. Eta Bermeo nire ustez oso herri polita da. Orioko, ondoan dago, oso ondo. Kontzerta dauka. Txiltxoko. Oso ondo. Entzulero. Ezagutzen Kahoot bai. Idea ona Kahoot. Ikusiko dut Kahoot. Nola erabiltzen aldugu. Lau, aurreko zuzeneko batean aipatu zioten eta kapitulu zati bat eta bestia jarri zituen. Goazen euskal seria ezagutzen du. Bai, lau. Orain bideo egiten ari naiz goazen rekin. Lehen aldiz goazen entzutean. Duela, bueno, este honetan ez da ider. Duela lau bost urte. Ezagutzen dut, entzuten dut goazeren bestia. Horrelakoa. Izan da Txatxerzen bestia. Or the Uchis. Txatxerz o the Uchis. Ez dut gogoratzen. Eta irabazi arte. Egun luz ez urte. Bai, egun. Barkatu, duela lau egun, bost egun. Bai. Man, I should have got the minty. Baina gaur. Oh, guys, gaur. Konzertuan. Pixka bat. Mia esker, ni jarraitze gatik txiko txampion. Ongi etorri. Gaur, konzertuan pixka bat nekatuta izan nintzen. Horregatik Red Bull bat edatu dut. Eta para tener alas. Eskerrik asko ni jarraitze gatik laua jungi. Estatu batuarra naiz, euskara ikasten ari naiz. Eskerrik asko laguntzen dit. Eta mi esker zure laguntzaren zat. Zure laguntzaren gatik. Baina gero etxean atopian nintzen nuen. Eta ondo ezin dut lo egin. Horregatik gaur oso nekatuta nintzen. Egun zaila izan da niretzat. Baina horrelakoa da bizitza, guys, when you go into cool cultures like Chin Mafia. So deal with it. It's not my fault. Iraia bai. Baina bai. Duela gutxe izan zen bai goazenaren abesti bat entzuten dut.
Hei, mia esker nire jarraitzeagatik. Eta euskerigatik gomendazioagatik zugazen txiltxokoren abestia gomendazioagatik. Begira, para tener alas. Egoak izateko. Zu bezala, xer. Zu be freaking sala. Egoak izateko. Red Bull bat edan dut egoak izateko. I'm gonna write that down. Bull bat edan dut galak izateko. Gabon haino, zer moduz lagun. Bye. Direkton zare? Kriston, salatu edafa. Chico Champion, eskerrik asko partekatzeagatik nire direktoa. Partekatu nire direktoa lagunak. Estatu batuarra naiz eta euskara ikasten ari naiz, hau da nire direktoa. Egunero, gauenero, direkto bat egiten ari naiz, euskara ikastera. Eta pixka bat txatiatera. Zuentzat euskaraz, eta asko laguntzen dit. Noiz da zure urte bedetzea. Urraian dago. Oso ondo hitz egiten duzu. Mia eskeraino, jarraitu nazazu mesedez nire euskara ikasten laguntzeko. Asko laguntzen dit. Zuzendu nire akatsak. Zuri puina nirekin partekatu. Zure denbora nirekin partekatu. Zure inteligentzia nirekin partekatu. Eta bai. Hizkuntza berri bat ikastea inoiz da denbora. Inoiz da berandua. Inoiz da berandua hizkuntz berria ikastera. Horrela? Lagundu mesedez. Yes, I knew that. Jarraitzen zait. Hombre, haino, mia esker, musu bat, begira. Mi esker, haino. Mia esker. Benetan. Inoiz ez da berandu hizkuntza berri bat ikasteko. I got it. I knew that. I could have done that myself. Baina eskerik asko, eder. Mia esker. Inoiz ez da berandu hizkuntza berri bat ikasteko. Inoiz ez da berandu hizkuntza berri bat ikasteko. Inoiz ez da berandu hizkuntza berri bat ikasteko. Eta bizitza laburra da. Horregatik, euskaraz bizi nahi dut. Eta duela urte bete eta Euskal Herrira etorri nintzen, euskara ikastera. Duela 22 urte Kadizen bizi nintzela, nire abizena Zúñiga, Nafarrakoa, euskal jatorrikoa zela ikasi nuen. Eta momentu honetan zerbait urkitu nire bihotzai.
Eta geroztik nire helburua da euskara ikastera. Horregatik duela urte bete eta erdi Euskal Donostiara etorri nintzen, eta orain Donostian bizi naiz. Euskara ikasten ari naiz, hau da nire bigarren ikasturte euskaltegian. Eta asko gustatzen zait, euskaltegian asko gustatzen zait, baina nire direktoa TikToken nire ustez hobeto. Baina asko gustatzen zait nire irakaslea, bera persona oso jatorra da, eta nire no esaten da, gela lagunak, no, ikasle egunak, how do you say my classmates? Zuniga da, bai, zuniga. Klase kideak, bai. Ikaskideak, hori da. Oso jatorrak dira. Klasean frantsesa bat, Kordobakoa bat, eta bat, bi, hiru, lau, Donostiarrak daude. Baina ez dut hitz egiten, euskaraz ez dut hitz egiten. Ikaskide bat asko ezagutzen du. Ikaskide batek asko ezagutzen du. Eta beste bi ikaskidek asko hitz egiten ditut, baina gutxiagoa beste baino. Eta bai. Baina posten naiz, Donostian lurka ezagutzen duzu? Ez, zer da lurka, Ainoa? Ez dut ezagutzen, zer da hau? Zer motibatu zizun euskara ikastuko? Inoiriz, eskerik asko galdetzeagatik, jarraitu nazazu mesedez. Lehenengo asko laguntzen dit nire euskara ikasten bidaleko. Nola esan dit Ainoai. Duela hogeita bi urte, Kadizen bizi nintzela, nire abizena Zuniga, euskal jatorriko zela ikasi nuen, eta nire lagun esan dit, Scott, badakizu zure abizena euskalduna da, eta momentu honetan ez nekien, what is it again, Eider? Ezer euskara buruz. Ez zekien ezer euskara buruz, hori da. Ez zekien ezer euskara buruz, Euskal Herria buruz. Eta esan diot, zer da euskara, zer da Euskal Herrira. Eta nire laguna esan dit. Bueno, lekua iparraldian dago Espainian, iparraldian dago, eta han, jende asko hizkuntza berria dute, kultura desberdina dute, eta zure hizkuntza oso hizkuntza zaharra da, eta dena dela desberdina da. Eta ez dakit zergatik, baina momentu honetan zerbait nire bihotzarei ukitu. Nire bihotza, I don't know how to say that. Something touched my heart and it shocked me like a lightning bolt. Pentsatzen dut, wow, zein interesgarria da nire
nire nola esaten da raíces saiotzen pueden ser de esta cultura tan diferente. Sustraiak hori da mia esker. Hau da oso interesgarria da nire sustraiak pueden parte hartu kultura hori. Eta orduan, eta gehiago ikasi, bueno, cada vez más quería aprender, iba aprendiendo poco a poco acerca de la cultura vasca y me interesaba mucho hasta el punto de que un día egun batean erabaki dut egun batean euskeraz ikasteko dut. Ziur! Bizitza honetan euskara ikasteko dut. Ez dakit noiz, baina ziur zerbait, hau da nire helburua. Eta geroztik, nire helburua izan zen euskara ikastera. Eta bueno, pixkanaka, nire bizitza organizatu dut Euskal Herrira tortzera. Eta duela urte bete eta erdi Euskal Herrira etorri nintzen euskara ikastera. Eta orain Donostian bizi naiz, Euskaltegian nago, Konstituzio plazan. Eta begira, euskaraz bizi nahi dut. Zuenekin, horregatik guai. Guai, ez da? Bengoetxea kalean kota. Ok, barkatu, komentario, Eden, ez nekien, nola esaten da komentarioak? Kaskide. Okay, let's go. Hope that answered your question, Unaiors. Jarraitu nazazu mesedez. Asko laguntzen dit, mesedez. Eta bihotzak eman, tik, tik, zergatik ez. Kafetegi txiki bat, eskerrik asko ni jarraitzeagatik nor da. Hauz mese. Non dago. Kafetegi txiki bat, txokolate, bai, bintu bar, asko gustatzen zait, zergatik, haino? Noski ezagutzen dut, oso ona da. Nola izena du? Berriro? Lurka, bai. Ez da, kafe Mexikokoa da, ez da? Chocolate Mexikokoa da, Mexikoko chokolatea da, ez da? Donostian Sweet Roma kafetegia probatu behar duzu, beharra daukazu. Bai, non dago, balen. Sweet Roma? Me suena. Estatu Batuetan zer ordua. Hemen gaueko 12 laurden gutxi. Bai. Donostian bizi naiz, txiko champion. Hemen dago, zurekin. Kaixo Scott, naiz. Ez dakit zergatik nire konto ez dit funtzionatzen. Lasai. Triskix. Jack Heiss, mi esker, ni jarraitzeagatik, ongi etorri. Oh, guys, I'm so sorry, I'm catching up. Eta zer gehiago. Lagunak dira probatzera joan behar zara. Probatzera joan behar zara. Segun ze estatuan ez berdina da. Bai. Ez nekien ezer, bai. Ez zekien ez da, ez nekien ezer. Ez nekien ezer, bai, okay, got it. Mi esker, Eider. Eider nire irakaslea da. Benetan ez baina.
Non bizi da ni, Donostian bizi naiz. Joan beharko naiz. Probatzera joan behar naiz. Noski. Gabon, Gorka, Mairu, zer moduz lagun. Ukitu. Tokar unkitu. Zer, zein hobeto. Algo me tocó el corazón, conmovió. Berez, Mexico berrian jaion, bai. User, malen izena du. Eta bera nire historitzaia da. She's my historian. Sustraiak, zer moduz Gorka. Vive la vida, mia esker ni jarraitzeagatik, benetan. Let's get over here. Bengo etxea kalean, kota frentean da gauren. Hey, I'm an English Basque girl. Any tips for learning the language? Maddie! Ongi etorri! Where do you live? Are you in Idaho? Nongoa Sarasu, that means where are you from? Nongoa? It's kind of like a diphthong, that second end kind of gets lost, like Nongoa, but it's there, Nongoa, and then, so Nongoa, Nongoa. Sara, which is Z-A-R, it's not Zara, like we say in English, we would say Zara, Nongoa, Zara. It's Sara, almost like a little whistle between your teeth. Nongoa Sarasu. The Z makes like a really whistling. Nongoa Sarasu. Where are you from? And I can give you some tips. But the main tip I would say is log on to my TikTok live every night. 10 p.m. Madrid time. Spain time. Euskal Herriko time. Eskerrik asko oparengatik trishkis bi. And then I can also send you some resources. Send me a message in TikTok and I'll send you some good resources. I got you. We got this. Eso regatik. Aupa zu muti, behefa bi. Aupa zu. Eskerrik asko, jarraitu nazauzue nire euskara ikasten laguntzen. Mesedes, eta partekatu nire live, zure lagunarekin, zure familiarekin, zure irakaslearekin, desean diot, begira, hemen dago, gustatu bat, eta euskara ikasten da. Oso, izaragarria da? I always forget that adjective. Erraroa da. Baina mia esker esateagatik, oso jatorra zara behefa. Hongo nice ba. Maddie, watch series in Basque with English subtitles. Noski. Bejefa bi, mi esker ni jarraitzeagatik. Iruzkin. Okay. Ze ondo gustatze espero det. Noski, mi esker. Oh yeah, the cafe, bye. Noski, good idea. Iraia. Kriston majoa dala. Chocolate en Mexico koa da, bye. You are welcome. Kristona, lao yungi sandit. Scott line nice. Buen pastor atzean. Yes, buen pastor es. Plaza Bilboa, Gipuzkoan ondoan dago. Jakais eskerrik asko berriro. Oso polita da eta gozo oso goxoak ematen dituzu. Yungi uian ulertzaizue. Hola, John. Oh, John! You guys, John is in the house. John gure txapalduna da. Egunero joko bat egiten ari gara nire direktuan. Eta John beti txapalduna da. Oso azkarra da eta fuerte da. Alegintzen naiz baina nik ere akatsak egiten ditut. Baina eider. Gutxiagoa ni baino, Zu genioa zara. Normala da, Ostras, eskerrik asko, Scott. John Barrenchena, hombre, es el Shazameche. Bai, inside joke daukagu. John Barrenechea, Shazamechea izena du. Horregatik, batzuetan name that tune. Jokatzen ari gara, eta bera beti lehengoa da. Gracioso. Google, yes, come on.
Yerai Perez, zer moduz lagun. Zer moduz, nola izan zentzuri eguna. Bueno, hau pasu, Jon. Scott, lai naiz. Zer lai naiz. Zer da lai triskiz barkatu. Mi esker berriro oparrengatik. Baina Scott lai naiz, zer lai. Barkatu, ez dut ulertu nahi dut. Txapoldun zu, Jon. Kaixo Scott, zer moduz, posten naiz, primera nago. Hemen gaude, euskaraz bizi nahi dugu. Sweet Roma, buen pas... Sweet Roma. Bai. Ikusi dut, baina ez dut. Bai. Bai, ezagutzen dut zuzenean, non dago. Katu mirigina, nola era? Mingina? Katu mingina. Katu mingina, ez da? Okay, I can't get distracted. Sweet Roma. Oh, gosh. Sweet Roma. Hemen dago. Bai. Ona da? Cupcake? Ooh, looks good. Cupcakes. Ask her who starts inside. Cupcake onak dira? Kontuak funtzionatzen utzi dit. Bai. Zula jene? Bai? Zula jene zara? Zergatik, zer pasatu du? Erraroa da, ezta? Bueno. Ongi etorri berriro laiene. Kafe handia ematen dute, bai? Min gaina da. Min gaina, ok. Katu min gaina. Langue du chat. De chat. Oso erraro da, esta es triskiz bi. Zergatik triskiz bi. Azukre asko, Scott. Jai. Bai. Droga da. Beste droga da. Brownie hartzen dut normalien eta oso goxoak egoten da, abai? Non dago brownie. Tea time, guys. Tea party. Guys. Tea party nahi duzue? So. Oh, there they are, those brownies. Pinta onak dira. Daude. Dute. Pinta onak dute. Triskis, zuzuna trampati, eso pasa. Kontua atera zait aplikaziotik eta registratzeko esan dit. Zu pez gato zara? Laiene, zu pez gato zara? Horregatik? Baina ez naiz pasaitzaz gogoratzen. No, quédate Sweet Roma. Quedada Sweet Roman. Una quedada. Memoria de pez. Zergatik ez? Quedada egin nahi duzue? Let's get it on back over here. Let's get some music, guys. I need a little bit of music on this computer. Let's get this guy's little radio station going. He's pretty good. What the? It's not too bad. Chichoco. Listen to this too. Bye. Queda Sweet Triskis memoria da pez. Nahi dufu, ni Donostiaren noan bizitzako bat egingo dizut. Guazen, Jon, prest nago. Idea ona da. Jaja, es que no es con que yo me tengo, creo que con uno que se me caduco. Nick Berdin, Triskis, jajajaja. Bueno, hau da nire ipuina. Hau nire ipuina da.
Eta bai, eskerrik asko galdetzeagatik. John, you're putting your phone number there? Ahora then, mensaje a Mercedes. Sorry guys, I gotta hide that comment, John. Can't put phone numbers on the thing. Can you delete that, John Barkatu? I don't know how to delete it. Try, but I can't. I don't know how. I don't want to block you, but don't. Teléfono, sembakia, Mercedes, eta email. Iskunzean. Es Mercedes Lagunak. Ostras. Ordoa nire. Bai, ostras. A difundir el número. Jaja, es broma. Bai, baña. No es el mío. Bueno, hombre. Casi es Danirea. Bueno, de todos modos, Mercedes. Es de ser, baina can't put telephone numbers in for safety. Best practice. INSAT. Baina, las hay. Orida, por privado. Orida, obeto. No, las hay, hombre, las hay. Privado, bye. Guazen. Zer ikusten nahi duzue. No mandes nada, nere. Malen. No, por favor, números de teléfono, emails, no en el chat, por favor. Para estar seguro, seguridad. Solo para estar seguro, ¿ah? Esta guitacoa. Ay, por Dios, borrar. No puedo de mi lado, no sé. Lo único que puedo hacer es bloquearos. Y no voy a hacer eso. Así que... no te voy a bloquear, solo no podemos poner números de teléfono y email en el chat. ¿Vale? Escote el mejor @ormil. Orida. No te voy a bloquear. Seña jarri tu teléfono Sanbakia. Bye. Nire komunitatea desberdina da. Triskiz. Triskiz laena da. Ya sé que lo quieres. John Betty Sue. I'm gonna get some Euskara practice in. Oizkorriren argazkiak ditugu euskaltegiko paretetan. I don't even remember what that means. Ez du gogoratzen zer esan nahi du. Oizkorriren argazkiak ditugu euskaltegiko paretetan. Bye. Fotos de Oizkorriren tenemos en la pared de la Euskaltegi. Bye, ¿no? Gero entzungo dut arreta geagoz. Zer da arreta? Eider, zu hemen gaude dago? No. Attention. Gero entzungo dut. Mi esker Jon. Entzungo dut con más atención. Luego. Más atención.
Tenemos fotos. Fotos de Oiscorri en la pared del Euskaltegi. Ser donde quiera, ¿no? Donde quiera. Atención, mi esker. Quiera. Mi esker ider barkatu, ¿ah? Serda. Esa Sautse Satya. Sautse Satya? Sautse Satya? Oh, you guys are talking. Suri guapo, user que baja, jaja, share ver, es que Rick petición, susten para recriarse. Apa, Iker, ser modus, ongi torri, Emen gaude. Usher. Okay, Iker, let me catch you up. Trikis B la yeneda. John Barrechena Shasamecheda. Usher malenda. Ni kaixo Scott nice. Eta su Iker Sara Eider da. Eta Katumingaina. Hau da Katumingaina da. Gabon. Gustatzen zait? Katumingaina. Dena argi. Bai, boa zego shoa dagoen, noski. Joko bat pentsatzen dut jarri txutxe jaba hasi da. Bai, kristona. Hori dena argi, jajaja, bai. Mueve el ratón sobre la imagen o haz clic. El ratón, no, mueve el gato sobre la imagen. Estoy dando el ratón al gato. Kaisho Gushucho, Hoshucho, ser modus. Guess that chuche. Chuche ashmatu. Ta chuche ko argaski haritu ko dichut. Eta asmatu bearduzu. John, ya que estás regálale una casa también. Kaisho Gary Coit ser modos, eso es regalos. Ez da erraza nire izena. Bai, baina, lasai, polita da. Josucho edo Josucho. A ti te voy a regalar mejores cosas. Oso jatorra Sara. John. Esan behar dut, chatean, Mercedes, telefono zenbakiat eta email ez Mercedes. Josucho bezala, oso ondo. Bueno, jarraitu nazauzu. Jarraitzen nauzu? Ona Belarri. Or how do you say no? Begarri? No, eyeball. No esaten da eyeball. Begira. Begi. Zu handiagoa zara begi bat. Begia, bai. Nola izena zenda zure izena begia? Erlaxatu. Gui, ongi etorri. Estatu batuarra naiz. Baina euskaldun berria naiz, duela urtebete eta erdi Euskal Herrira etorri nintzen euskara ikastera. Eta orain euskaltegien urtebete eta erdi ditut. Hau da nire bigarren ikasturte euskaltegian. Eta bai, posten naiz. Eta zu nongoa zara gui. Jarraitu nazazu mesedez, nire euskara ikasten laguntzeko. Mesedez, asko laguntzen dit. Hau da nire
direktoa, egunero direktoa bat egiten ari naiz euskara praktikatera, praktikatura, eder, nola da. Eta bai, gaur ez duzu ipiniko musika beste egunean bezala. Noski? Oraintxe? Zer entzun nahi duzue? Goazen. Abesti kantu eskaerak hartzen ari naiz. Goazen, lehenengoa jarraitu nazauzue eta gero eman kantu eskaerak. Mesedez. Usurbil. Bihar erregiak. Bai. Horregatik hau da festa da. Denbora daukagu. Guazen. Ez daukat ezer zuretzat. Ez daukat ezer. Ez daukat ezer zuretzat. Ez daukat ezer. Ez daukat ezer zuretzat. Daukat ezer, J. Martiniaren eta Bilbedi bestia da. Eta orain, entzuteko dut zer gehiago lagunak. Esan, zer entzun nahi duzue kaixoskoten irratian. Hau da nire euskerako kanala. Eta hemen nire kanalen euskeraz bizi nahi dugu beti. Usurbil ordena azkarri mesedez. Asgarth? Zer da Asgarth? Abestia edo taldea da. Guazen Asgarth. Hau da jainkoen negoztia. Asgarth. No, hau da. Ekitata bat ezin dut gehiago ez. Irribarre bat ondatu daunako. Muki mushu, Juan behar du. Reali, himnoz Juan behar dauka. Juan behar dauka, Scott. Venga, Malen, bihar arte, Bihar arte, ondo loin. Eta mushu eta besarkada bat. Venga. What do you want to say, practice? Entzun nahietez aber gustatzen badaizu. Eskearak eman mesedez. Goazen. Barkatu. Orain, aitasunaren kalean, oinez inongo norabide gabe. Ez nahi dit ederrekin trebea, ez ditut argiak gaur ekarriko, baina gauza bat argitan ezazue. Yes!
abesti bat daukaten Garraio bateko oroitzapenak Zure Espainetara iristen banaiz Ziur kantu hau ahaztuko ez duzula Ez naiz hitz ederrekin trebea Ez ditut argiak gaur ekarriko Baina gauza bat argi izan ezazu Asezina izango dela Ez naiz zure printze urdina izango Musu batez ez natuko zaituena Eta aitez bidea gotik urrunduen Yes! Bakarrik sentitzen naizen Unelaz gogorretan Zure arpegia oroitzen Guztia sendatzen da Ez naiz hitz ederrekin trebea Ez ditut argiak gaur ekarriko Baina gauza bat argi izan ezazu Asezina izango dela Ez naiz zure printze urdina izango Musu batez ez natuko zaituena Eta aitez bidea gotik urrundu Asezina izango dela Ez naiz hitz ederrekin trebea Ez ditut argiak gaur ekarriko Baina gauza bat argi izan ezazu Begiratu zaidazu Asezina izango dela Oso ondo, ez jarraitu gara azkarterekin, hau da kale gorrian. Kale gorrian hotzak hiltzen Kartoiek txaba
Iruditzen dit ez darria Une oro handitzen baidoaz Gozea eta garria Eta nire alboan egoera berean Bakoitza historio hunkigarri baten Aktore nagusia Igori betzekoa Gazten ari delarik filmaren amaien Bizirauten zure azpiretan Jende arrotzaren gupi badu salbatzailea Bihar ere eguzkia ikusteko Esperantzarekin lurperatuko naiz orain Hau da, kale gorrian askartzen bestia, eta orain jarraitzen ari gara zetakekin. Hau da, errepidean noski. Hau da, kaixoskoten irratia. Estatu batuaren euskaldun irratia. Bederatziak tamar, uda aste datoan, goiz batean, ametxekin borrokan. Oeraino eguzkia, talboan norbait daukat urrumaka, banoak aurkoa egun handiara, talagunak tabernan direla dio maizak, agian, berandu noa. Iperluze hostia aldiro azkena Venga bagoaz Errepidean geldikaitzak gara Leio bat bera eta oiu bat kanpora Errepidean gaur berriz abesti berri bat idaztekotan Ahaztuko ez dugun ura Estan eren txiste bat, gau hartzerako altxazu parean, zenbat putre zeruan. Txarren ari honena, esan du batek iko volumena, oraindik ez du esan azken hitza, eta atzean utzi dugu jainko paganoa. Beriain, zaindu sakana, bazile bat, barre bat eta kolpe bat bueltan. Bagoaz, errepidean geldikaitzak gara. Leio bat bera eta oiu bat kanpora. Errepidean gaur berriz abesti berri bat idaztekotan. Ahaztuko ez dugun ura, ahaztuko ez dugun ura. Zu berrituta, indartuta, bat egin dugu hemen. Bide lagunak, infernuan, zeruan baino lehen. Guazen. Errepidean geldikaitzak gara. Leio bat bera eta oiu bat kanpora. Errepidean gaur berriz abesti berri bat idaztekotan. Ahaztuko ez dugun ura, ahaztuko ez dugun ura. Errepidean geldikaitzak gara. Leio bat bera eta oiu bat kanpora. Errepidean gaur berriz abesti berri bat idaztekotan. Ahaztuko ez dugun ura. Guazen kantu mesedez ezagutzen. Txuri urdi maltea, txuri urdi haurea, beti mal
da. Txuri hurdi maltea, txuri hurdi aurea, beti maltea, Donostia da. Aurea multiak, aurea jipituak, aurea txuri hurdina. Aurea multiak, aurea jipituak, aurea txuri hurdina. Gaztegi haupa multina. Gaztegi txuri hurdina. Gaztegi haupa multina. Gaztegi txuri hurdina. Txuri hurdi maltea, txuri hurdi aurea, beti maltea, Donostia da. Mi esker ni jarraitzeagatik Andoni, jarraitu nazauzue mesedez eta kantu eskearak eman mesedez. Kantu eskearak hartzen ari nahi. Donostia da. Aurea multiak, aurea jipituak, aurea txuri hurdina. Aurea multiak, aurea jipituak, aurea txuri hurdina. Gaztegi haupa multina. Gaztegi txuri hurdina. Gaztegi haupa multina. Gaztegi txuri hurdina. Gaztegi txuri hurdina. Gaztegi txuri hurdina. Guazen eta orain arenezei txikia guazen. Txikia zuen guda izena, nera gizon osoa izan arren, mendizabal xasetaren
Hori da, hau da, kaixozkoten irratia, eta jarraitzen ari gara autobus magikoarekin, hau da, denbora. Oh yeah. Zenbat droga, la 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 la. La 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 la. Denbora badoa eta ez dator, reggae musikarekin oihartzundik gatoz. Zator mutiletxera, badator autobus magiko berdea, botzen duen kea, guk dugun bidea, bentura mordoa, zimodu askea, URGea gara, sortzeko algara, gure asmoa irrifarra, gozatzen gaudetazu non zaude, musika de balde, herriaren alde, badago talde nahikoa, denbora badoa, eta ezan nahikoa. Zenbat droga, txarrena denbora, beti bere bilata, beti badijoa. Zenbat droga, txarrena denbora, beti gehiago naita, inoiz ezan nahikoa. Ezan nahikoa, la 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 la. La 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 la. La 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 la. Autobus magikoa oihartzundik, hey! Diruaren esklabo, tximuaren gatibu, eguneroko dozia erosi behar baitu. Egunero horrela, ukerrago bestela, bere hurrengo etxea izango da kartzela. Alaxe da bizitza, aurkitu nahi dut hitza, denak ongi pasa nahian baina gaizki gabiltza. Zenbat droga, txarrena denbora, beti bere bilata, beti badijoa. Zenbat droga, txarrena denbora, beti gehiago naita, inoiz ezan nahikoa. Zan nahikoa, la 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 la. Beharrezkoa zara, bihotzaren taupada, zu gelditzen zarenean zerura joango gara. Eta gure rutina, egunero berdina, mundu ondako pertsonak aspertzeko egina. Beti zoaz bueltaka eta zure tikitaka, erritmorik galdu gabe bere flowa badauka. Zenbat droga, txarrena denbora, beti bere bilata, beti badijoa. Zenbat droga, txarrena denbora, beti gehiago naita, inoiz ez da nahikoa. Zan nahikoa, la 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 lurra hura, deno jasiko zaigu bigarren abentura. Etor zaitez barura, erregeen mundura, zerrege musikarekin sortzen dugu lilura. Itzazu egin du da, eta zabaldu mundura, autobus magikoa, denbora gelditu da. Zenbat droga, txarrena denbora, beti bere bilata, beti badijoa. Zenbat droga, txarrena denbora, beti gehiago naita, inoiz ez da nahikoa. Ringoa. Lapangora, hori da nire autobus magikoa, oso abesti polita da, beste fetentzata, oh boy.
zei polita da besti hau. Eta jarraitzen ari gara orain nahitza ezekin. Hau da, egia gezurra. Hau da, kaixo Skoten irratia. Ongi etorri. Euskal Herriko musikoa irratioa. Hainbat amets diraute kantari urtez urte, batak besteari gure historia kontatzeko duintasuna inoiz ez galtzeko. Bengoz herria berpizteko. Arantzak enten badizkigut ere, zauriek bere horretan diraute. Bada ordua esnatzeko, izbait bakean irauteko. Gu hemen gaude That's right. Hombre, iapegia luzea daukazu, iapegia erabiltze behar duzu, ha? Egia izan beharrean gezurra bare
Euskara ikasten ari naiz. Estatu batuarra naiz. Eta hau da, Kaixo Scotten irratia. Mi esker etortzeagatik. Eta eskerrik asko gomendatzeagatik. Abesti que duran 10 minutos. Mi esker. Solo en Kaixo Scott irratian puedes escuchar canciones que duran 12 minutos. Y ver a un americano loco que está aprendiendo euskera meterlo todo a tope con su cabeza y su IEP luzea. Guazen. Ta orain jarraitzen ari gara. Izan Barney Borrokarekin, izan bai da. Guazen.
beharrik, baina zaude bakarrik, gauez begiak itxi orduko, ilunetik naiz agertu. Hori da, hau izan da, barne borroka izan bai, eta orain besti bat nire lagunentzat Madrilera joan bihar. Venga, hau da sionismo y barbari. Roten amairuen kantua da guazen. Ups. Hau da Kaixo Skoten irratia. Palestina askatu lagunak, eta orain jarraitzen ari gara Scott Gaztea erratien zea maizekin. Hau da, eideren zat. Belar artean, bakardadean biluzik dantzan. Oinak bustirik, lurraren erdian, belarrarekin jolasean. Pentsamenduak joan egin zaizkit egunarekin batera.
iluntasunak hartu egin nau negar malkoak. Gau ilun honen azken arnazketaren azkenengo segunduetan nik ere oiukatu egingo dut munduak azten banau, lur honek askatzen banau, zerbait utzi beharko dut, behintzat euritanten artean, ilargiak erakusten duen, aurpegiaren aurrean eskatzen diet. Oiukatu zizar galduei, nire negar malkoek ernaldezatela lurra, nire arimarekin, energia banaiz, gau ilun honen azken arnazketaren azkenengo segunduetan nik ere oiukatu egingo dut munduak azten banau, lur honek askatzen banau, zerbait utzi beharko dut, behintzat euritanten artean, bada ez bada banoa, egakaz bada enoa, nire gorputzak eskatzen dizkidan ate apurtuetara. Bada ez bada banoa, egakaz bada enoa, zeruak eskaintzen didan amildegira. Bada ez bada banoa, egakaz bada enoa, izpiluan ikusten dudan elektrizitate lukauzira, energiak lukauzira narama, nire bere energia banaiz, realitateak geldituko naiz. Banoa, bada ez bada banoa, egakaz bada enoa, izpiluan ikusten dudan elektrizitate lukauzira, energiak lukauzira narama, nire bere energia banaiz, realitateak geldituko naiz. Bada ez bada banoa, egakaz bada enoa, izpiluan ikusten dudan elektrizitate lukauzira, elektrizitatea banaiz, realitateak geldituko naiz. Gau ilun honen azken arnazketaren azkenengo segunduetan nik ere oiukatu egingo dut munduak azten banau, lur honek askatzen banau, zerbait utzi beharko dut behintzat euritanten artean, ilargiak erakusten duen aurpegiaren aurrean, eskatzen diet oiukatu zizar galduei, nire negar malkoek ernaldezatela lurra, nire arimarekin elektrizitatea banaiz. Mira. Hasta la última nota, azkenien nota lagunak. Hau izan da, zea maiz, elektrizitatea orkestra sinfonikoarekin. Eta orain, hau da, Kaixo Scotten Gaztear irratian, jarraitzen ari garia klasikoarekin. Zu ezagutzen duzu abestia noski ziur. Ez duzu ezagutzen abesti hau, zu ez zara euskalduna. Guazen, hau da Alpan Gora untzako abestia da. Guazen!
zer entzun nahi duzue orain, ni pixka bat, hau da nire, momentu honetan, hau da, guazen, Thatchers. Kaixo Scott naiz, Estatu Batuarra naiz, hau da nire irratian. Oraintxe abesti berria, ez dut ezagutzen abesti hau, Iker, baina eskerrik asko entzuteko dugu elkarrekin, nakaren abesti ondakinen artean bizi, guazen, Kaixo Scotten irratian, Euskal Herrian, direktuan. Beltz dago eta ni Ez, hemen dago. Bai. Inoiz izango ez diren egunekin gogoratu, inoiz esango
Kaixo Scotten irratia, jarraitzen ari gara autobus magikoarekin, hau da azken geltokia, guazen. Denbora gehiagizu gabe, asko aldatzear gaude, baina nik ezakat gogoa, egia da utzi duzun zuloa. Zaki zer egin bizitzeko, zatxikietaz gozatzeko, zute dukiko denbora, horren utzi duzun zuloa betetzeko. Zeru handiz dira, zengeltokiari begira, egunero galdetzen naiz, handiren guztiak non dira. Baina bizitza da behar bada, momentu askotan erakusten dizuna. Zenuen irrifarra gara, bizitzari zentzua ematen ziona. Garaiotako nostalgia, momentu haietan bizitzak zuen grazia. Gonagon zaitez lasai, aldatu da, jarri zenuen hazia. Berdin du zer gertatzen den, zure begietak ikasko dut ikasia. Goitzenago pentsatzen hasia, zuri zoritzu dala, orain naizen guztia. Orain zu lorea zarena, lore guztietatik usai gozuena. Lore politasko gaude, zu jarri zenituenak, dira politenak. Goizegi joan zinen, zure handi batekin aurkitu ginen. Bere bizitza laburrean, hain garrantzitsua izan zinela ez nekien. Hori egia da, dutxa ematen ditorela portatu izana. Ez nintzen konturatzen zuzinela, bere bihotzaren taupala. Eki erratza pasten, aletako zaborra jasotzen. Guregatik agona, zuten zertxari gogoratzen. Eki esaten zenuen, jende guztiari agurtu behar zela. Guk ikasi genuen, edu osotiko beren azinela. Asko idazten dut, baina ez dakit nola idatzi sentitzen dudana. Asko maite zaitu dala, arronago zurekin bizizana. Bizitza ulertezina da, zuk egoteko beharrezkoa baizara. Txona bizizan eixia, egon lasa ikusiko gara bihar. Bizitza ulertezina da, zuk egoteko beharrezkoa baizara. Txona bizizan eixia, egon lasa ikusiko gara bihar. Ta zeru handiz dira, azken geltokiari begira. Egunero galdetzen naiz, handiren guztiak non dira. Baina bizitza da behar bada, momentu askotan erakusten dizuna. Zenuen irrifarra gara, bizitzari zentzua ematen ziona. Bizitza urentezina da, zik egoteko beharrezkoa baizara. Txona bizizan eixia, egon lasa ikusiko gara bihar. Bizitza urentezina da, zik egoteko beharrezkoa baizara. Txona bizizan eixia, egon lasa ikusiko gara bihar. Ikusiko gara bihar. Autobus magikoa zenura iritsiko da. Ikusiko gara bihar. Ixia. Ikusiko gara bihar. Hori da, hau den azken geltokia. Hori da, ni Kaixo Scott naiz, estatu batuarra naiz. Hau da, Kaixo Scotten irratia. Euskara ikasten ari naiz, Euskal Herriko musikarekin. Egunero direkto bat egiten ari gara zuenekin. Zure kantu eskearak eman mesedez. Kantu eskearak hartzen ari naiz. Guazen orain, jarraitzen ari gara Sarkoren bestia Bart izena du. Guazen!
Topatu naiz itzaletan, begirada lotxati. Garai bateko ametxetan, bihar berandu zenean, nostalgia ere indu denborak, bizimodu makurrenketan, amets itoen arnazak, amets berri bat puztu desan. Ikasi dugulako maitatzen, zakargazien dardaraz, harimak ikusteraino. Ikasi dugulako borrokatzen, bihotzaren larroza, bizia irri batekin, eskaintzeraino, eskaintzeraino. Bizitzaren bidaia laburrean, iruzutabe, irua terpe, guraso maitale, eta lagunak lehertu ezinez kolorean. Ikasi dugulako maitatzen, zakargazien dardaraz, harimak ikusteraino. Ikasi dugulako borrokatzen, bihotzaren larroza, bizia hiri batekin, eskaintzeraino, eskaintzeraino. Oso abesti sentimentala da. Ahora niretzat abesti nahi dut. Hau da nire abeste gustokoena. No? Bueno, asko gustatzen zait. Ametsura amaitzean, azken atxan geratu zenan, armarrita ezpata, irrintzi dantza, herri baten esperantza, odolartean galduta. Gure seme alabek ez dezaten esan guregatik orain galdu dugula noain. Jausitako aberrian jeiki dadin ausardia, amaitu da dolua, sentimendua, ez behizan zapaldua, altxa behar da burua. Gure seme alaben irribarrea izango da mendekua, heldu zaigu ordua. Azuraren lurrak irauli nahi eta ezin, arbasoen zenaren lebez berriz
esker laguna. Mira, esker. Nire bestirik gustukoena oraintxe noain da. Asko gustatzen zait. Kauta nostalgia, kauta, zer gehiago. Zer dugu hemen txik. Aha, okay, let's do this one, guys. Nis Kaixo Scott naiz. Hau da, Kaixo Scotten irratian. Eta estatu batuarra naiz, euskara ikasten ari naiz. Eta euskal musikarekin euskara ikasten ari naiz. Zergatik? Euskaraz bizi nahi dut eta noski. Eta orain jarraitzen ari gara Rene Seirekin, nola izena du bestiak? Bestiak non dago? Txapal zer? Txapalduna? Taupadaka. Taupadaka izena du. Guazen laguna. Oh yes, guys. Oso polita izan zen abesti hori. Eta orain jarraitzen ari gara berri txarrakekin. Oh yes, maravillosa izan du abesti honek berri txarrak. Maravillas. Niko iso Scott naiz. Estatu bat. Euskara ikasten ari naiz. Guazen! Ostikoz, bota digute atean. Zein dira, deitu gabe datozenak. Zer nahi dute aita,
badigute atea. Zein dira deitu gabe gatozenak. Agure izpaketa senitarteko guztiak. Agur lagunak da jolasten ginen tokiak. Adio, enen larraga maitea. Ta norbaitek oroituko ditu etorkizunean. Anzturaren zingira hontan ito dituztenak. Abesti berriren batian, zuaitzaren azaletan, herri berako izarretan, Nafarroa. Nafarroa. Lagunak, hau da Nafarroko gauean. Nafarroko abesti asko entzuten ari gara. Sortzi, bost, sei, zazpi, asko gustatzen zait Eurixa dantzan, baina gauenero entzuten ari gara Eurixa dantzen, eta ez dakit, zerbait desberdina nahi dut. Baina hiru abesti falten ditut, orain garaite zineak entzuteko dut, eta gero zenbat gau azaz, eta goazen, jota, zu zer nahi duzu desberdina, zerbait desberdina. Peio, zer moduz lagun, kaskezur disko berrika trate dute, ez. Bihar, ikusiko dugu. Bihar. Hau da, kaixo skoten irratia. Estatu batuarra naiz eta euskera ikasten ari naiz. Orain nik nostian bizi naiz. Zergatik, euskeraz bizi nahi dut eta duela urtebete eta erdi Euskal Herrira etorri nintzen euskera ikastera. Eta orain euskaltegien nago eta euskal musikarekin euskera ikasten ari naiz. Okay, zer. Keia, Kuraia. Let's go. Kuraia, zer gehiago. Brigade Loko, guazen. Brigade Loko, zeina bestia. Guazen, zeina bestia nahi duzu. Esan. Brigade Loki bai, baina. Poru patata norena da. Patata. Gure kaiola, zer da? Gure kaiola za. Norena da. Esan taldea eta abestia, mesedez, biak. Iargia Eurixa dantzan bezala. Gauenero entzuten ari gara. Iargia Eurixa dantzen kantu bat. Eta ez dakit, zerbait berria nahi dut. Asko gustatzen zait abesti hori haiek, baina zerbait ezberdina behar ditut. Gure kaiola oso polita da. Kaiola. Norena da gure kaiola. Brigade Loko. Glaukoma hori da. Glaukoma. Kauta. Nostalgia. I swear we listened to that one. Es? Kauta bihar. Nostalgia. Hori da. Zer gehiago. Gozategi hori da. Mila esker eider. Abarka zarrak roten amairu. Oso ondo. Roten. Okay, you guys. Etorre bihar, ha? Etorre bihar. Roten amairu abarka. Barka zarrak.
oso ondo, zer gehiago. Maule muffin, oh yes, Siberutz. Asko gustatzen zait. Siberutz. Okay, zenbat minken zazpi, bale. Maule muffin, jota, bai. Gaur azken bukatzen ari gara maule muffinekin, hori da. Polita, plan hona da. Ken zazpi, bihar. Can never get enough of K-zeta, huh? Zenbat min, hori da. Okay, guys. Bukatzen ari gara. Oraintxe zenbat gau, azaz. Guazen ez dut ezagutzen abesti hau. Presnago. Zutaz galdeuzun atzone amak, zutaz gehiago jakiteko nahian, tazoz esan nahi nun arren, ulergaitzan itzatire begirada, hainbat lagun galduzian bidin, ta hiri ere zoz ez orgenin, esto de la mío si no lo vi venir, y ahora yo le muestro zenbat gau malko artian, zenbat zauri bidian, zenbatetan zure begiradan, gezurra izan zen nire guía, que no quiero hacer como que sea un final, mejor un punto aparte y que sea abismal, na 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 na. Zenbat gau malko artian. Espero ez genuen ura berriro ere, inguruko inok ezer susmatu gabe, denbora gelditu dela esango nuke, zure erruz izan dela gaurkoan ere, barkamen hitzik nik bintzat ez nuen espero, galdera asko denak erantzuteko, badakizu burua hor bihotza bero, ekintza bakoitzak erantzuna gero, ezin dut ezer ikusi, begiak estalirik, ezin dut ezer ikusi, urru zaudenetik, esadazu ba egia, gezurra altzen guztia, berriro trampa berean, ez da lehenengo aldia. Zuan betxatzen dudanean, dena datorkit burura, zuk hori ondo badakizu, hau askotan gertatu da, dena aztu nahiean nabil, kale gorrian galduta, ez zaite zer asko geratzen, hau guztia amaitu da. Zenbat gau malko artian, zenbat zauri bidian, zenbatetan zure begirada, gezurra izan zen nire gia, erabaki jokerren menpe, zurrunbilo ilun batean, arnaz estuka iaitotan, lurrikara bat barnean. Nik ez nuen espero gertatu zena, ez da lehengo aldia ez da azkena, denbora gelditu dela esango nuke, gogo eta ilusio gezurren truke, gora berasko denbora gutxian, dena gelditzeko garaia zenean, badakizu dena ongi dago lasai, baina ez dut ezer gehiago entzun nahi, ezin dut ezer ikusi, begiak estalik, ezin dut ezer ikusi, urru zaudenetik, esaidazua egia, gezurra altzen guztia, berriro trampa berean, ez da lehenengo
dena oroitzean. Hori da, oso abesti polita da. Eta orain, bukatzen ari gara Maule Muffinerekin. Hau da Shiberutz, eta hau da bestea, nola esaten da euskeraz, one of my favorite groups. Euskal Herriko group Shiberutz. Asko gustatzen zait. Iberutz. I want to do this a little bit. No. I want to do this a little bit. I love this. I just love this. Bi abesti jokatuko jarrito ditut. Horrengo, Basajai eta gero Maule Muffin. Goazen, asko gustatzen zait. Goazen. Oh, yes, I love the song. Estatu batuarra naiz eta euskara ikasten naiz. Hau da, kaixuzkoten irratia. Euskal Herrian gaude. Euskaraz bizi nahi gara. Euskaraz bizi nahi dugu, barkatu. Maule Muffin Errepika batetan nagunen atian Erritmoaren garri bat atzaman genian Sekulan entzenek seberra sokuan Ragamuffin estaileko izenian Ai dibi dan dibi Entzunez azieko de Ragamuffin Dain dibi bam Dantzak gudekin Ragamuffin Sing Maule Ragamuffin Maule Ragamuffin Maule Ragamuffin Maule Hamapa garra gardo edan igintian Untxar sartzeko burre solian Zinkako murriak hasi ziren dantzan Estilo bere hauen zutian Ai dibi dan dibi Entzunez azieko de Ragamuffin Dain dibi bam Dantzak gudekin Ragamuffin Sing Maule Ragamuffin Maule Ragamuffin Maule Ragamuffin Maule
bat eskian, katxia bestian, musika behatzen hain mendian artian. Dain debere bam bim, dantzak gudekin ragamuffin. Dain debere bam bim, kantak gudekin ragamuffin. Deng maule ragamuffin, maule, rapapai. Maule ragamuffin, Xibero tokadore hau gure moldian, dege xarraziko gazte horren berrian. Ahotik beharrila jentek mintzatzian, giti ezaguziko Euskal Herri osoan. Dain debere bam bim, dantzak gudekin ragamuffin. Dain debere bam bim, kantak gudekin ragamuffin. Deng maule ragamuffin, maule, rapapai. Maule ragamuffin, maule. Berbagamuffin, ding, berbagamuffin, berbakataka, ding, berbagamuffin, ding, berbagamuffin, berbakataka, ding, berbagamuffin, ding, berbagamuffin, berbakataka, ding. Dime dibi, dime dibi, and soon as I see you go the ragamuffin, dime dibi, bam, bim, dance a good deck in the ragamuffin, ding, maule, ragamuffin, maule, rapapai, maule, ragamuffin, maule. Ostras, lagunak! Asko gustatzen zait Xiberutz. Oso talde handia da. Ni kaixo Scott naiz, Scott Zuniga naiz. Estatu Batuarra naiz eta euskera ikasten ari naiz. Hau da nire kanala, nire kontua, kaixo Scott. Eta orain Donostian bizi naiz. Duela urte bete eta erdi Euskal Herrira etorri nintzen euskara ikastera. Zergatik euskara bizi nahi dut. Eta orain egunero, gauenero, direkto bat egiten ari naiz euskara ikastera zurekin. Horregatik gonbidatzen zauzuela etorriko bihar beste direktuentzat. Orain barkatu baina berandua da eta lo egin behar dut, baina eskerik asko mia esker Egg Simon, nire jarraitzeagatik, Mati da Fuchs version jarraitzeagatik, Peo mia esker jarraitzeagatik, benetan, zuek asko laguntzen dit. Baina orain benetan nekatuta nago, horregatik ikusiko gara bihar eta ondoloin, iara mia esker ni jarraitzeagatik, benetan nire direktua amaretan hasten ari da, eta musika amaike eta erdi hasten ari da, eta etorkizunean laster elkarrizketa musikokoa elkarrizketa egingo dugu musikariarentzat, eta bai, ondo pasutuko dugu elkarrekin. Horregatik, mi esker etortzeagatik eta ikusiko gara. Venga, ondoloin denak, agur. Venga, zu jatorra zara Rusen, mia esker, Mati esker, mia esker. Beti, venga, musu bat eta besarkada handia bat. Ciao lagunak, agur.